Eso. Ez. Gaurko prestabenik Gusi sartu da, eske. Jos! Vale. Bator. Olmeetan da, Ja, Batalta. Bai. Zer kontratentu ma. Hone ataz musikia. Kruzi aurrera edo parkina? Venga, bueno, lekitxotik zin batoz, a ver, zema da lekitxarak, a ver. Ikistartik? Gusto baina bator. Aiztiarrak azea agertzen? Bueno, badri. Bera bat venga Monitxibar, oso ondo. Venga, eta horre, batzuk horre punu mikartu eta hori. Kastie nundo ben. Hori ikiztartu da,